Munduan, gaur egun 450.000 pertsonek gaixotasun mental bat jasaten du. Espainian drogen ondoriozko gaixotasun mentala kendurik, esan daiteke Espainiako biztanleriaren 9%ak gaixotasun mental bat duela, eta 15%ak hau bizitzan zehar edukiko duela. Gaixotasun mentalek sufrimentu handi bat sortzen die pertsona hauei. Bizitzaren aldaketa handi bat da azken finean. Sufrimentu honek urtean 3.000 pertsona bere buruaz beste egitera eramaten dituzte. Espainian soilik. Arazo potolo honez gain, aislamentu soziala da arazo potentenetako bat gaixotasun hauen aurrean. Gaixotasun hauen kausak hainbat izan daitezke. Alde batetik biologikoak, asaldura biokimikoak, metabolikoak eta bar. Bestalde psikologikoak, norbanako bizipenak, emozioen kudeaketa txar bat, eta sozialak, kultura, esparru soziala eta bar. Ondorio bakarrera iritsi gaitezke kausa hauek ikusirik. Edonorrek eduki dezakegula etapa txar bat, edo gertaereren bat, non emozioen kudeaketa txar batengatik, bizipenengatik eta bar, antsietate, depresio, eskizofrenia, bipolaritate bat sufritzera eraman gaitezkela. Egunerokoan, burutik jota dago, zoroa, ez da osoa, ke depresion. Horrelako espresioak entzun zein erabili ditugu. Inorrentzat ez dira atseginak, eta pertsona hauentzat gutxiago. Bazterketa sozial hau, edota aurre iritzi hauek min egiten dute gaixotasun bat eduki ala ez. Laguntza sozialak, familiarrak, lagunak, zalantzari gabe, maitasunak, pertsona hauen osasun mentala hobetu dezakete. Beraz, zuk ere ondar ale bat jarri, eta ez baztertu situazioa zein pertsona hauek, lagundu, informatu eta maitatu. Denak batera gaixotasun mentalak gizarteratu.